ordua iritsi da. Jainkoak menperatuko du dabrua eta zorgin guztiak usatuko dira. Bamutu! Kristoren ezerre santua, salatzen ez duten guztien gain eroriko da. Norbaite zorginik ezagutuko balu, Inkisizio santuari esatera beharturi dago. Izenak eman behar dituzue. Elkarturi jokatu behar dugu, herri honetako zorgin guztiak desager daitezen. Eliza ama santuaren izenean. Gauza bat dago argi mugazainak ugaritu beharra daukagula. Eta honen ondoren ez, soldadutzarako deialdi berriak egingo dira. Herri honetako gazteriaren erdiak mugazaintzan jardu. Tagiagoren beharra duzula? Felipe Erregek mugazaintza indartzeko agindu zehatza bidali digu. Muga hau ez da gure arazoa. Eta ez gaude gazte gehiago soldadu bidaltzearen alde. Ez eta batzarri honetan aipatu beharreko beste arazo batzuren alde ere. Guri ukatzen diguzuna, aspaldi lortu zuten beste herri batzutan. Herriko eskubide batzu eztabaidatu nahi genituzke. Ba aldakizu zer diozun. Anduezako jaure herriak betidanik dauka. Alkatetza bere esku behin betirako. Eta bertako jaunak apaize izendatzeko eskubidea. Eta mugazainen buruzagitza. Zure sasi eskubideok dira izuzen hemen eztabaidatu beharrekoak. Eta enaiz inoiz jarriko galtzeko arriskuan. Gurasoen gandik jaso nituen ahalbide guztiak. Neure semeari eskuratu behar dizkiot. Taiagoteko soldadu gehiagoren beharra duzu ezta? Ez, oker zaude. Zure izkerak harritu egiten nau. Eta harritu egiten nau gaur arte inork ere ez baian jarri ez dituen eskubideak, zalantzain jartzeak. Beste arazo larriago batzua ahazten dituzuen bitartean. Ze arazo? Zorginenak esate baterako. Tu ama, ez da torrela inor. Aina mes larriak izan dituzu. Bai, jende asko zetorren. Denak, ezagunak, herrikoa gainera. Txistuka, bultzaka eta jok hartu naute. Tanik, ezin ikararik egin. Eta ni nengoen hemen defenditzeko. Ez, ez zeunden. Ez kezkatu gehiago, ama. Otsoaneko garazi. Inkisizio santuaren izenean preso zara. Y hay veces que se transforman en figuras de puercos, cabras, ovejas, yeguas y otros animales para mejor hacer el mal. Y algunas noches, como la de San Juan, después de acabadas sus ceremonias, el demonio lleva a todos los brujos a la iglesia y les abre las puertas para que puedan entrar y ultrajar a la Santa Cruz y a las imágenes de los santos. Gezur hutsa da. Niena izorgina! Diozuen guztia gezurra da! Zer dela eta salatu inor nik ez baitakite zer! Basta de comedia, muchacha! El mal cierra tu boca. Pero conocemos la manera de abrirla.
Desgraciada hija del mal, ¿por qué no quieres acogerte a la benignidad de Cristo Redentor? ¿No te das cuenta? Podríamos someterte a torturas mucho más dolorosas todavía. Confiesa. Confiesa de una vez y terminamos. Sorgin zarela, eta damut urizau dela. Confiesa o seguiremos hasta destrozarte. ¿Qué habéis hecho con ella para conseguir su confesión? Y vosotros os llamáis hombres de Dios. ¿Qué Dios es ese en cuyo nombre torturáis? Y esa, beste lagun gutxiko zitzirenean, beldurtu egin gintuan. Egun biren buruan herria osoa ikara zegoen omen zuan, etxetik ere irteteko beldurrez. Baina orain atxilutzeak urritu egin omen dituk, eta banakaren bat aske utzi ere bai, baina eramango ote dituzten zurrumurrua zabalduduk. Nora? Ba, dirudinez, Iruñara edota Tuterara, ezekia garbi. Dena den zerbait baditek, jonek jakingotik, ziur egon. Logroñora eramango dituzten susmoa. Zer dela eta Logroñora? Oraindik oraintxu Lizarrain gurutik etorririko ganaduzale bat ibilizuan hemendik. Judutar asko bizi duk alderdi hartan eta oso kezkaturik zebiltzak. Eta zioenez, Inkisizioarekin gora berandiak zituztenak, azkenean Logroñora eramaten zituztela. Zer duk buruan? Enegok ziur, baina zerbait egin beharko diagu. Ikaimer baserrietan begiratu ea laguntzeko inor prestagoen.